Primeran Baby, 172, Musika joerak. Musika joerak bat. Dream Pop. Kaixo da noiz erremodu Zaina Bitoria naiz, ongi etorri gure podcastera. Gaurko saioa musika estilo bati eskaini nahi diogu. Telesai arrakastatxonen artean, modan dagoen musika estiloa da. Aspalditik dator musika mundutik soinu hau, baina azkenaldian oso presente dugu Dream Pop estiloa. Amestera gonbidatzen gaituen musika da. Atmosfera berezia sortzen duten kantuak dira. Xuxurlatzen ari diren ahotsak eta elektronikan ahazten dituen abesti sofistikatuak. Horren adibide, abesti hau, Chromatics taldearen eskutik dator The Page. Musika joerak bi. Emo. Kaixo denoi, zer moduz, gaurko saioak gris-beltz kolore hartuko du, bale? Ez dugu inor deprimitu nahi, baina tira, abisua pasata. Emo espirituak harrapatuko gaitu une batez. 80ko hamarkada hasieran emo izatea modan zegoen. My Chemical Romance, The Rasmus, ezagunak egiten zaizkizu, ezta? Bai, onartu zazu, emo garaiare pasa zenuen eta pasa genuen. Eta moda guztiak bezala, emo garaia bueltatu eginda gure artera. Kasu honetan, Z generazioaren eskutik datorren emo mundua da, eta rap doinuek rock doinuak ordezkatu dituzte. Emo rap mundua errepasatuko dugu zurekin batera, eta hasiko gara estilo hau oso ondo jorratu duen abeslari batekin. Bere izena Lil Peep. Musika joerak 3. Sad Banger. Kaixo denoi, Aina Bitoria naiz zer moduz, ongi etorri podcast berri honetara. Ez dakit ezagutzen dituzun Sad Bangerrak. Kantu dantzagarriak dira, baina negar egiteko balio dutenak. Alegia, dantzan ari zaren bitartean zure tristuran murgeldu zaitezke. Lehen begiratuan, ez du ematen asketa logikoa denik, baina posible da, Asko dira dantzagarriak diren abesti tristeak, eta hauek guztiak Sad Bangerrak dira. Adibidez, Gloria Gaynorren I Will Survive, kantu mitikoa Sad Bangerra da. Ultraboxen Dancing with Tears in My Eyes, Sad Bangerra da. Eta azken urteetan iritsi zaizkigun kantu asko eta asko Sad Bangerrak dira. Hemendik hasiko gara. Charlie XCXek uztailean kaleratu zuen Gone abestia, Christine and the Queensekin batera. Antxetateaz eta bakardadeaz ari den abestia da. Jende zingurratuta egon arren, bakarrik sentitzen zarenean sentitzen duzun hori kontatzen du. Eta hau guztia, dantzan ari garen bitartean, Charlie XCX, hau da Gone. I have to go. I'm so